Gidatzea gustuko duzu? Lurraldeko mugikortasun jasangarriak kezkatzen zaitu? Auto elektrikoarekin gutxiago kutsatzeko ekimenarekin bat egin nahi duzu? Bai, jakin ezazu Automotive Intelligence Centrak eta Bizkaiko Aldundiak lankidetza hitzarmena sinatuta dutela etorkizuneko autoa aurrera eramateko. Bai, gutxiago kontsumitzen, kutsatzen eta urre beltza behar ez duen autoa sustatzen eta garatzen egingo dutela. Ingurugiroa eta berrikuntza eskutik. Helburua energia eraginkorra garatzea, ingurugiroaren kalitatea hobetzea eta industriaren garapen ekonomikoan bat egitea da. Hitz gutxitan, ingurugiroaren hobekuntzak, enpleguak eta berrikuntzak bat egingo dute etorkizuneko proiektu berri honetan. Gaia interesgarria da, ezta? Noski baietz. Kontzentratuta zaudelako, argi duzulako ingurugiroaren etorkizuna ere zure esku dagoela? Zergatik ez duzu ohiko autoaren alternatiba berri bat topatzen eta gure lurraren osasuna hobetzen? Badakizu, informatu zaitez auto berri honen inguruan eta lagundu ingurugiroaren hobekuntzan. Zure esku dago.